Azken egun den enean ekarraigun burura, garezen hasi genuen korrika abentura, baina Gasteiz bukaera den egina dut duda. Herria euskalduntzea baldin bazen helmuga, hurbiltzen gindoa zela ez alda urrundu ba, pausuz pausu jarraitzeko momentua heldu da. Pausuz pausu jarraitzeko momentua heldu da. Beraz zuen erritmora jarraitu lasterketa, argi edukiz non jarri behar dugun arreta. Lanean baina amaitu gabe haserre erreta, erderaz bizi beharra nahi sentitu tarteka, jarrai daigun ilusioz ta esperantzaz beteta, guk zenbat indar daukagun erakutsi da eta, guk zenbat indar daukagun erakutsi da eta. Alere, dena ez dapoz, dena zorion egun, lekukoaren mezua iritsi baitzait leun, euskara naiz eta berez guztion zerbait dugun, erakundeak itxuran soilik direla lagun, beraz ospatu gozatu, borrokatu euskaldun, baina ze bandotan gauden argi izan dezagun. Baina ze bandotan gauden argi izan dezagun.